nik egingo dut Inigok egin duen gauza bera, izugarri gustatu zait, kurrikuluma aipatzea webgunean ikus dezakezue, eta baditugu bi profil, hori bai aipatuko dut. Baditugu bi pertsona, profil akademikoa dutenak, eta lagunduko digutenak diagnostiko bat egiten, eta beste biek badute esku hartzarekin lotuagoa. Eta desberdintasuna hobeto ulertzea hitz egingo dugu. Hor benetan baditugu bi erronka zain, eta lotuta daudenak planetan datorkigunarekin, bat da krisi klimatikoa eta beste da desberdintasuna. Herrialde guztietan ikusten ari gara, 80ko hamarkadatik gora egiten ari da desberdintasuna oso modu kezkagarrian herrialdeetan, eta egia da mundu mailan behera egiten ari dela, herrialderi pobreenetan, benetan gorakada gertatzen ari delako, baina herrialde ikusita, herrialde bakoitzen ikusten ari gara nola modu kezkagarrian ari den gora egiten. Eta beraz, saiatuko gara, enplegutik ulertzen zer dagoen horren atzean. Eta zergatik enplegutik, enplegua bada ongizatearen termometro bat. Eta ikusten ari garen gauzetako bat, eta arreta jarriko diogorain lanarekin lotutakoari, bada bi desberdintasun daudela, batetik badaude dutenen eta ez dutenen artekoarekin lotutakoa. Hori da garrantzitsuena. Enplegu bat ez izateak behartzen zaitu egoeraren ondora, ez da? Lanean, gizartean, baina baita ere badago beste desberdintasun maila bat. Eta hau sortzen ari da 2008ko krisiarekin lotuta batez ere eta bada ere enplegua dutenei eragiten dien modu bat. Eta ordu honetan, kendu digute, denbora bastante dizu, kendu digute. Ordu eta piko genuen, Ba, tira. Ordu honetan, saiatuko gara biei heltzen. Rakelekin hasiko naiz, bera desberdintasunaren espezialista bat da, eta batez ere eraldaketa teknologikoarekin lotutako horretan dihardu. Rakelek lana egin du ekonomian, eta jakineko nuke zer nolako bilakaera ikusi duzuntzuk soldaten desberdintasun horretan. Europa mailan eta ulertzeko zer dagoen desberdintasun horren barruan. Eskerrik asko, enplegu sailburu ordetzari eskerrak eman nahi dizkiot lehenik eta behin, eta Sarak ederki esan duen bezala. El cambio tecnológico y el otro es la desigualdad. Badago aldaketa teknologikoa eta desberdintasun. Desigualdad, hay muchos tipos de desigualdad. Desigualdad en riqueza. Bai, desberdintasuna berastasunean, baita ere telelanean, eta desberdintasuna zergen ondoren. Guk Espainia konparatzen dugunean Europako herrialdeekin desberdintasunak ikusten dugunean merkatua 52koa zen. Ez dakidan antzat, batetik 100era. Batzuetan merkatuko errenta guztia daudenean eta gainerakoak 0 duenean eta 0 denean, horrek esan nahi du gizarte horretako pertsona guztiek izan behar dutela errenta kantitate bera. Espainian Gini indizea 80koa zen eta Europako herrialdeen antzekoa zen. Erresuma Batua, Frantzia, Alemania, horietan oinarrituko naiz gehiago. Gini indize hori ikusten dugunean, 2019an, hori da berriena, datu berriena, 50 handitzen da. Hau da, handitzen da 8 puntu. Gini indize gutxiagoa da. Que cuando nos comparamos con nuestros Gure homologoekin konparatzen dugunean, Erresuma Batua eta Estatu Batua bakarri daude gainetik eta gainerako Europako ekonomiak murriztu dute Gini indizeak gu baino pixka gutxiago. Gini indizeaz ulertu behar duguna da, hazkunde bat gertatzen denean, orduan ulertu behar dugu zergatik handitu den Gini hori. Eta Espainian, 90-96 artean, lehen krisian, eta 2007-2013 artean, bigarren krisian, Gini indizea lehen tartean handitu egin zen 3,5, eta bigarren tartean berriena COVID izan zen, zorra subirauean 5,5 handitu zen. Hori benetan astakeria bada gizarte batentzan. Eta zer esaten digu Gini indizeak? Ba,
zenbat eta okerragoa joan ekonomia gero eta gehiago azten dela desberdintasuna o desberdinkeria Espainian. Hemen ari gara errenta desberdintasunaz merkatuan. Behin aztertu ondoren errenta desberdintasuna edo behin estatuak jokatu duenean, eta hori funtsezkoa da, ze hori da gurekin pasatzen zaiguna, soldata garbia, soldata gordina, ze gertatzen zaio Gini indizeari. Zenbat lortzen duen estatuak murriztea gure indizea. 80ko hamarkadan 10 puntu murriztu zituen, beraz, 42tik 32ra pasatu ginen. Eta 2009an murriztu zuen 16 puntu. Beraz, pasa ginen 50tik 34ra. Hau da albiste izugarri ona guretzat, ze Espainiako estatuak lortu zuen desberdinkeria murriztu merkatu errentak eragiten duten hain zuzen. Baina gu konparatzen ganenean gainerako Europako herrialdeekin, eta orain dator albiste txarra, oso urrun gaude gainerako Europako herriak murrizten duten horrekin, desberdintasun horrekin. Frantziak murriztu zuen 18 puntu, Erresuma Batuak naiz eta harrigarria iruditu 20 puntu murriztu zuen, Alemaniak 22 eta Danimarkak 23. Beraz, hemen gogo eta oso garrantzitsu bat egin behar dugu. Susana Gonzálezek esan digu, hau da, talentua xautzea zer den. Niri gustatzen zaie gehiago hitzea estatuaren eraginkortasunak. Estatuak hobetu egin behar du. Guk ahalegindu behar dugu Europako herrialde horietara hurbiltzen. Lokalizatu egin behar dugu zeintzuk dira pertsona zaurgarrienak, estatuaren laguntza behar dutenak. Eta isilduko naiz. Guk zuzendu behar duguna da aurretik gertatzen dena, merkatuko arauen aurretik gertatzen dena. Eta hor, Espainiako edozein gobernuk lan merkatu aldatu behar du. Ze bi arazo oso larri daude. Desberdintasunaren hazkundeak sortzen duena. Hau da, desberdintasunaren handitzea bakarrik azaltzen dute lan merkatuko arauek bi. Batetik eta jadanik aipatu da, langabezia tasa handia eta prekarietate handia. Estupendo picture, Raquel. Antonio, Antonio, orain, desberdintasunetan sartuko gara. Pertsona horiek ezin dutenean lan bat izan. Benetan, zuk ardura publikoak ezin dituzu enplegu arloan urte askoan, eta seguru nago troia zaldi bat izan dela. Hau da, ze gertatzen da, kolektibo batzuk ezin dutenean lan bat izan. Bai, zuzen ere, hori da desberdintasun iturri nagusietako bat. Eta ez dago oraindik ondo konponduta. Egia esan, desberdintasun iturri bada herrialde guztietan, baina zenbat eta langabezia handiagoa izan bakarragoa da. Guri gertatzen zaiguna da. Eta are okerrago da, langabezia, iraupenluzeko langabeziaren kasuan, denbora asko daramatenean enplegu bila, asko zera handiagoa da beste herrialdeetan, baino guk langabezia osoan 1,2 milioi ditugu epe luzeko langabeak direnak. Eta haien barruan, badago milioi batetik gertu dagoen zifra bat, 2 urte daramatenak horretan. Eta zifra milioi erdikoak 4 urte baino gehiago daramatenak. Hau da, pertsona horiek prestazio errentak ez dituztenak, eta marginazio sozial eta lanekoa sofritzen dutenak. Epe luzeko langabezia Espainian luzeagoa da Europa baino gehiago, beraz desberdinkeria faktore bada enpleguaren aurrean. Eta desberdintasun maila handiak dakartza gainerako herrialdeetan baino. Eta gainera epe luzeko langabezia hori ez da murrizten lana sortzen denean, enplegua sortzen denean. Hau da, iraupen luzeko langabeziaren muina ez da murrizten enplegua sortzen denean ere. Eta horren gakoa, edo horrek adierazten du, proba fundamental bat, enplegu politika publikoek ez dutela funtzionatzen Espainian. Ez duela politikarik aukerak berdintzeko. Iraupen luzeko langabea gelditzen dira hor betiko
langabezian. Zergatik ez du funtzionatzen, zergatik ez dute funtzionatzen enplegu politika horiek. Gakoa dago nire ikuspegitik ez dutelako funtzionatzen la merkatuko zerbitzuak. Hau da, ematen du osasun zerbitzuak, medikurik ez balu bezala. Eta orduan diagnostikorik egingo ez balitz bezala, eta tratamenduak aplikatuko ez balira bezala. Hau da, gaixoak, iraupen-luzeko langabeak, ez dilateke inoiz sendatuko. Eta hori da gertatzen zaiena. Hau da, sistemak bakarrik eskaintzen du, botikak eskaintzen ditu. Langabeek aukeratu berrituzten botikak gainera, medikuak izan gabe, ezagutu gabe ze gaixotasun duten zehatz-mehatz, eta jakin gabe zein den tratamendu egokia. Eta hau da Espainiako enplegu politika aktiboen egoera. Basate baterako, informazio oso gutxi ematen dute enplegu sistema politikak egiten dituzten politika aktiboen inguruan. Ze duela gutxi, azterlan bat egin zen, baina orango nintzen, bai. Hori izan zen azterlan kuantitatibo bakarra, gaur egun dagoena enplegu politika aktiboen inguruan. Eta milioi laurden langabe aztertu zituen, eta emaitzak sintetikoki izan ziren 5 urtean langabeen 90% ez zuen oinarrizko zerbitzu bakar bat ere jaso. 90%. Ez iraupen luzekoak, ez motzekoak ere. Egoeran, azterlan horretatik, duela urte gutxi izan ziren, eta gutxi hobetu da. Zergatik da horrela? Zergatik ez du funtzionatzen. Ez du funtzionatzen zergatik zerbitzuak hain oinarrizkoak baldin badira, ez dira ematen. Ez zaizki ematen langabei. Neko komplexua da, gaia instituzionalki, arazo asko daude, baina sintetizatuz asko, nik esango nuke bi arrazoi funtsezko daudela. Lehena, enplegu zerbitzuak ez dute funtzionatzen, estatuak ez dituelako finantzatzen eta autonomia erkidegoak ere ez dituztelako beharrezko baliabidea jartzen horretarako. Baina finantzatzen dira enplegu programak eta prestakuntzak, baina zerbitzuak ez ematen du, sinestezina ematen du. Denok egon beharko genuke ados hori dela giltzarria. Hau da, gainerako politikak horren gainean ereketzen direla. Zuk ez badakizu ze gertatzen zaien langabei, ze prestakuntza programa eskiniko diezu. Una pregunta rápida, Antonio. ¿Tú no detectas un cambio? Zuk ez duzu aldaketa bat detektatzen? Zuk erantzukizunak izan zen duenean eta orain, ze uste dut orain, bai, ematen du aldaketa haizeak badaudela. Gaia komplexua da. Bai, urte askoan guk izan dugun arazoa izan da, ez degula diagnostikorik izan. Eta, bazegoen ohitura bat, eta tradizio bat, inertzia bat, enplegu politiketan. Espainia dator testuingu baretik, non arlo horretan ezagutzarik eza, eta ez ezagutza gainerako Europako horretan egiten dena, gero eta handiago da. Eta bigarren arazo bat dago, eta honekin isilduko naiz. Hau zergatik da horrela, zergatik ez dira ematen zerbitzu publiko horiek. Ez dago lako inolako bete beharrik enplegu zerbitzu publiko horiek emateko. Bai, hau da kontua da, orain zuzendu egin behar dela enplegu lege berriarekin hori, baina segurenez ez dut ezagutzen hain ondo zuen aurre kontua, aurre proiektua. Baina hau ez dago ondo lotuta. Oso ondo, Antonio, fenomenal. El problema de la desigualdad y del paro de larga duración. Eta iraupen luzeko galangabeak hor daude. Orain beste diagnostiko zati bat, Sergio. Azken aldian lanean egon zara, pandemian, iritsi zitzaigun, ze eragin izan du desberdinkeria gugan, ondo dago jakitea, ederki. Pandemiak inpaktu desberdina du, ez du 2008ko krisiarik zer ikusirik, nik uste dut asimetrikoagoa izan dela, bai enplegu mailan, bai soldatari dagokionez. Guk ikerketak egin ditugun, baina badira beste batzuk. Analisi guztiak bat datoz. Hau da, harreman lineal bat dago.
Beraz, krisi hau laburragoa izan da, asimetrikoagoa izan da, regresiboagoa izan da. Zergatik izan da hain asimetrikoa? Krisi hau oso lotuta egon da lanaren izaerarekin. Hau da, nori eragin dio gehiago? Eskuko lan egiten duten haiei, fisikoagoak direnak, hau da, normalean soldata apalagoak dituzte. Itxialdian, beraiek izan zuten eraginik handiena. Eta honekin batera, telelanaren prevalentzia. Krisia iritsi zen, nik gelditu nintzen etxean lanean inolako arazorik gabe. Privilegiatu bat naizenez. Beste, langile batzuk ezin izan duten egin, beraz, krisiak eragin egin ziren zuzenean soldatari dagokionez. Eta naturarekin, lanaren naturarekin, edo izaerarekin oso lotuta dagoen krisia da. Baita ere, lan merkatuko prekarietatea. Baginekien aldi baterako lanaren prevalentzia handiagoa dela kolektibo zaurgarri hauetan. Espainian dikuntzak beti egiten dira eskariaren aldetik, beraz, krisi bat iristen da, eta errexena da, lan kontratuak alde batera uztea merkeen nahi direlako, edo itxoitea noiz irangutzen diren, eta kitxo. Eta ez berritzea. Beraz, horregatik, horrela, azaltzen da zergatik izan den hain asimetrikoa, zergatik izan den hain erregresiboa. Eta pixka bat bustiz, ze ez dut esondo ezagutzen zuek bezala politikaren egunerokoa, baina kontuan hartuz diagnostiko hori dagoela, krisia hain asimetrikoa izan dela, zer egin genezake. Nik esango nuke, zerbait egiten ari garela, hau da indartzen ari gara ikuspegi banatzailea, politikak pentsatzen ditugunean errekuperaziorako, nola egin daiteke eskaintza politikak, eta asko hitz egin da, politika aktiboari buruz hitz egin da, atzo ere, barrutik ondo ezagutzen duten jendearen aldetik. Eta atzo aipatu zen, prestakuntza programetan gehiago gastatu behar dela. Hemen konparatiboki gutxiago gastatzen da. Baina politika aktiboak ez dira bakarrik. Osagai garrantzitsu bakarra, prestakuntza etengabeak ere hor dago. Horri buruz ere hitz egin da biltzar honetan. Europa mailan 10 lagunetatik batek bakarrik parte hartzen du horrelako programa batean, eta hemen kontua ez da bakarrik langabei laguntzea, noski, garrantzitsuak dira, baina lagundu egin batzaile ere lan merkatuan daudenei. Hau da, senior langilei, sartze programetan daudenak, beraiek ere birziklatu egin behar dute, baina baita ere, kualifikaziorik gabeko okupazioak, automatizazio arriskuan daudenak, beraz, hau bultzatu beharko litzateke. Eta zentzu honetan, noski, bultzatu behar dira programa hauek, baina kontuz ibili behar dugu, ze Mateo efektua hor dago. Hau da, programa honetatik etekin ateratzen dutenak ez dira gehien behar dutenak, baizik eta posizio erosoagoa dutenak. Horren ondorio zer? Zuk inbertitu, gastatu dezakezu etengabeko prestakuntzan, eta arazoa ez murriztu, baizik eta desberdinke dira zabaldu. Beraz, etengabeko prestakuntza, bai. Baina kirurgikoak izan behar dute, hau zaurgarriena entzat izan behar dute. Argi eta garbi bezala kontrakoa lortuko dugu. Eta eskentzaren politikaz gainera, impacto asimetriko bat egon delako, politika kompensatoriak egiten direlako zentzu horretan, eta nire iritziz, adibidez diru sarrera minimoa, RGIa, baita ere 200 euroko laguntza puntual horiek, neurri horiek duela bi egun atera zen, txosten bat, AIREFek egindakoa, eta erakutsi dute progresiboak direla, hainbat politika ebaluatzen dituzte, inflazioaren ondorioak arintzeko eta politika konpensatori horiek inpaktu progresiboa dute, baina garraiorako laguntzak ez dira hain progresiboak eta batzuk regresiboak direla esan genezake. Beraz, nik hori indartuko nuke. Zerrak elek esan duenaren aritik badakigu, lehen baino gehiago banatzen dugula, baina gure Europako bazkide baino gutxiago gehiago, bir banatu nahi badugu, gehiago inbertitu behar da honetan, politika hauetan. Nik hemen erantzin nahi nuke, pandemiarekin, gauza bat oso ondo egin dela, erteak. Erteak izan dira politika bat hor zeudenak, kaxoian, tiraderan, baina ez ziren erabiltzen. Eta beraz, ertea izan duten pertsonaiek ez dute enplegua galdu. Eta horregatik desberdinkeria asko zer gutxiago handitu da. Ustez gertatu zitekenaren ondoan zer ikasi beharko genuke. Erteek beti bideratu behar direla langile guztientzat. Eta kasu honetan, batez ere zuzendu zitzaizkien
kontratu mugabeak zituztenentzat. Beraz ikasi behar da, hurrengoan horrelako shock bat pasatzen zaigunean, aldi baterako kontratu duten pertsonak egon barru lukete, babestuak ere bai. Eta gainera, egon barru lukete erten, hau da, egoera izoztuko balitz bezala, zu ertean zauden lau hilabetez, hor, pandemiak iraun bitartean zuk jarraitu behar duzu egoera berberean. Eta nik uste dut, hori ez dela oso zaila. Oso ondo ezarri zen mugabeko kontratuetan. Eta askoz gutxiago handituko litzateke desberdintasuna geru zaietan. Sergio esaten duen bezala, asko galdu zutenak horregatik. Beraz, desberdintasuna oso binkulatuta dago gure herrian. Batez ere langabezia jetxira horretan. Pertsonak atxiki egin behar ditugu horrelako sosak ditugunean. Hau da, politika birbanatzaileak eta transferentziak. A incrementar o a disminuir menos la desigualdad. Sergio ha hablado de algunas políticas. Sergio aipatu ditu eskaintza politika batzuk, eta badaude mota gehiago ere, baditugu banaketa aurrekoak, hau da, lan merkatuan sartu baino lehen egin beharrekoak, eta ekoizpen fase aurrekoak, eta gutxieneko soldata hori bada, hain zuzen ere, ekoizten den bitartean, proposatzen neurri bat, ez da, soldata bat jartzen duzu maila jakin batean. Carlos aditua da, gutxieneko soldatan, nik aholkularitza mailan parte hartu nuen berarekin, denbora batez, berak bertan jarraitzen du, panel horretan, eta jakin nahiko nuke zure iritzia, zer eragin duen desberdintasunean gutxieneko soldata politika ere, hor dugulako eta erabili behar dugulako, hain zuzen ere, arazo benetan larri horri aurre egiteko. Desberdintasunari aurre egiteko. Eskerrik asko, Sara. Agian, hasteko, definitu beharko genuke zer den gutxieneko soldata duin bat. Eta hor, adituen batzordean ere, gobernuak ala eskatuta, esaten ziguten, bete egin behar zela Espainiako gobernuak sinatu zuen hori, estatuaren gobernuak sinatu zuen hori. Eta zehazki Europako gutun sozialean sinatuta zegoen hori. Bertan, ezarri egiten da, gutxieneko soldata duin bat, badela, batez besteko langile jasotzen dutenaren 60%. Hau da, kotizazioak ordaindu ondoren eta feza ordaindu ondoren. Hau da, zer geratzen den gastatzeko. Hau da, batez besteko langile jasoko lukenaren 60%. Lanaldi osoa kontuan izan da, lanaldi osorako langileentzat ezartzen baita gutxieneko soldata hori. Eta bada, duintzat jotzen den neurria, bai? Eta termino teorikoagoetan edo generikoagoetan gutxieneko soldata lotuta dago herrialdearen bizimailarekin, ez da? Nik batzuetan adibide bat jartzen dut, eta... Perdón, creo que ahora mejor. Bien, no tanto con la productividad del trabajo en... Eta ez hainbeste egiten den lanaren produktibitatearekin lotuta, baizik eta herrialdearen bizi mailaren kalitatearekin lotuta. Ziurrenik, Mumbain lan egiten duen autobus gidari batek edo Frankfurten egiten duenak izango dute, zeregin oso antzekoa, ez da, baina soldata oso desberdina izango da, bataren eta bestearen artean. Desberdina dira ere, bidaiariak eta eramaten dituzten pertsonak, eta hori azken batean lotuta dago bizi mailarekin eta batez besteko produktibotasunarekin ere. Beraz, hori hartzen da, erreferentzia gisa, eta 60% badirudi, Europako testuinguru batean, badela beharradina ona den neurri bat. Baina ez dugu lortu, Europako zuzentarauan ere sedimentatzean naiz eta gauden herrialde batzuk, sinatu dugunak aipatu dudan gutun hori. Eta, horrez gain, gutxieneko soldatanek baitu onura batzuk, ezta? Eta horretan sartuko naiz. Ikusten ari gara, orain adituen batzordaren bigarren fase honetan, aztertuz zer ondorio dituen desberdintasunaren gainean,
ikusten da, analisi oso sinplekin ere, ulertu egiten dela, soldaten banaketa horrekin, bermatu egiten dela banaketaren barruko desberdintasun txikiago bat. Badago ere, ala ere, beste dokumentu, edo beste barkatu osagai positibo bat. Eta da, zer gertatzen den langile horiekin, gutxieneko soldata jasotzen dutenekin. Eta gauza bera, etxeak antolatzen baditugu errenta mailaren arabera, ikusten dugu langile gehiago jasotzen dutela gutxieneko soldata bat banaketa horren beheko zatietan, dauden etxeetan. Beraz, bada esku hartzeko tresna bat. Ez da bakarra, Eta ziurrenik ere ez da izango eraginkorrena. Baina bada lagungarria izan daitekeen tresna bat. Beste batzuk aipatu ditugu. Adibidez, enplegua sortzea, enpleguaren egonkortasuna, enpleguaren politika aktiboak, laneratzeko gutxieneko errentak, horiek ere noski badira tresna garrantzitsuak. Eta, zeintzu dira kontrako alderdiak? Gutxieneko soldatak izan ditzaknak zerak ederki daki honi buruz, asko eztabaidatu genuen adituen batzorde horretan, egon zen tirabira ugari honekin lotuta, baina adituen taldean eta genuen lanekin, esango nuke adostasun produktibo bat lortu genuela. Eta adostasun horretan, egia da, guztiok igo nahi dugula gutxieneko soldata, baina lana duintzari dagokionez eta ezberdintasuna murriztari dagokionez, bakigu kontra sortzailea izan daitekela. Enpleguaren sorkuntza hori murriztuz edo oztopatuz. Eta hemen nik uste, begira da oso makro batean, eta zerketa oso zorrotz bat egin gabe, dirudi nahiko aukera daudela hobekuntzarako, eta iruditzen zait hor aztertu zela, zer nolakoa zen erosketa gaitasuna, 2016ko igoera ura egin zenean, 2007an gogoratu beste 100%koa egin zela, 9 eurotara iritsiz. Baina lehenengoa 2017an egin zen, hori gogoratu. Eta aurreko urtean, gutxieneko soldataren erosketa almena 1,5 txikiagoa zen, 1980koarekin alderatuta. Beraz, hori bada alde benetan handia 36 urte erosketa almena hobetu gabe. Galera txiki bat ere gertatu zen izan ere. Benetako produktibitatea 160 igo zenean. Gutxieneko soldata, nazioarteko konparazioetan ere ikusita, eta ikusita ardatz vertikalean per capita errenta edo bizi maila adierazten zuen beste edozein adierazle jarrita vertikalean eta horizontalean gutxieneko soldata, ikusten zen Espainian ez genuela arrazoizko gutxieneko soldata bat, duintasun maila gutxieneko bat bermatuz Europako testu inguruan. Beraz, osagai makroi dagokionez, ikuspegi makroari dagokionez, hori ikusi zen. Eta hasi ziren estimazio batzuk egiten, 2017ko igoera proposatzeko, eta horrela, ikusi ziren emaitzak, lotuta zoden ere, lotuta zoden beste hainbat arazorekin. Adibidez gertatzen izen enplegu suntxiketarekin, hau da, bazoden beste datu batzuk, eskatzen zutenak egokitzen bat egitea. Gaur egun estimazioak beste modu batera egin dira, eta nabarmen murriztu da, enpleguen murrizketaren inpaktua. Eta ez dute hitz egiten horretaz baizik eta enpleguaren sorrera txikiago batez.
gaur egun Sara de la Ricak ere badu beste lan oso interesgarri bat, nik aurkezpen batean ikusi ahal izan nuen, eta bertan enpleguaren intentsitatea hitz egiten zuen, eta bertan aipatzen zen inpaktuaz, inpaktuaren txikitasun horretaz, ezta? Eta esan beharra dago ere, lehenengo analizia egin genuela gara hartan genuenarekin, ezta? Eta noski ezin duzu ezabatu, ezin dituzu ezabatu beste elementu horiek parte hartzen dutenak ere alderdi honetan, enpleguarekin lotutako honetan, ezta? Eta batzuek agian jakingo duzu, baina epari esker ere 2, 3 hilabeteko eta 5-6 azter daitezkela ginean, beraz, ikus daiteke nolako mugimendua egoten den 3 hileko batetik bestera, ezta? Igoera gertatu zenean, zer gertatu zen ikusi genuen. Eta guk aztertzen genuen probabilitatea. Zer probabilitate zegoen, igoera hori jasango zuten taldeetan. Talde horiek baziren prestakuntza maila oso txikiko langileak, edotan nekazaritzako langileak. Lehenengo analiziarekin, trantsizioak alderatuz, aurreko 4 urteekin, hazkundea 4 urte horietan gertatu baitzen, 2019 hazu dugu, baina izan zen desazelerazio urte bat, gero pandemia iritsi zen eta horri esker oso urte ona izan zen, enplegu asko sortu baitzen, baina horrekin alderatuta zer ikusi zen, etzela murrizten, etzela txikitzen, enpleguan mantentzeko probabilitatea. Beraz, etzen ikusten, impactu signifikatio, moztu ingo zaitut, ikusten nahi zelako, 10 minutora matzazola eta beste 5 erabili duz, erat moztu ingo izut. Ongi gutxieneko soldata eske bere pasioa da. Gero gutxiago izango duzu, berazuk zeuk, ados. Esaldi bat. Carlos, venga, bat. Laburtu esaldi bakarrean. Zer da gutxieneko soldatak duen alderdi eraldatzailea? Hau interesatzen zaizu, bat dago duintasunarekin eta berdintasunarekin lotuta. Bestea, beste lan interesgarri batzuetan ikusi dugu, adibidez Dussmanen lan horretan, Alemanian gutxieneko soldata igotzeko egindako horretan, Dussmanek oso modu sinplean zera esan du, gutxieneko soldata badela negozio txarren sega moduko bat. Eta horretaz, enpresa batzuk itxe egiten dute, berain merkatu kuota eskatzen dute, bertako baliabide finantzario eta laboralak eskatzen dituzte, eta langile eta kuota horiek birkolokatu egiten dira enpresa egokiagotan. Beraz, badu ere eraldatzailea den alderdi hori, ehun produktiboa eraldatu egiten du. Ederki, eskerrik asko, Carlos. Beste, galdera batzuetara igaro aurretik, eta pixka bat lotuz esaten ari zaretena, badago beste zerbait iruditzen zaiena aipatu behar duguna. Eta bada aukeretan dagoen desberdintasuna. Oso modu sinplean azalduta, bada desberdintasun bat sortzen dena pertsonarekin lotuta ez dagoen zerbaitengatik. Eta zer izan daiteke hori? Adibidez, familiaren egoera sozioekonomikoa txikia zinean generoa. Zu jaio egiten zara, genero zehatz batekin, eta horrek ere eragina du. Zure egoera, jaiotzen zaren lurralde horretan. Baldintza horiek guztiek, egoera horiek guztiek, ikusi dugunez, eragin handia dute desberdintasun horretan amaierakoan. Eta zer egiten dugu? Normalean, saiatzen gara, desberdintasun horiek aztertzean, errentari buruzari naizen, horietatik zenbat lotuta dagoen, pertsonaekin lotuta ez dagoen, faktore horrekin, tamalez oso handia da, Ikusten dugun desberdintasunan erdia baino gehiago, lotuta dago jaiotzen zaren lekuaren ezaugarriengatik. Honek zer esaten digu? Honek esaten digu oso garrantzitsua dela prebenitzeko ekitea. Gero lan merkatuan gertatuko den hori prebenitzeko. Eta horretarako behar ditugu birbanak eta politikak. Eta neurriak. Eta beste alderdi garrantzitsu bat hauxe da.
desigualdad que vemos que claramente se genera por donde tú de donde tú vienes. Eta zu datozen tokitik, ze inolako zalantzarik gabe, hori ez da batero justua. Seguru ez badaude beste batzuek esaten dutenak, bai, eragina dutenak, eta baina hori, hain zuzen ere, ez du inolako zer ikusirik pertsonekin. Ze, beraz, nahi bali batugu gizarte justu batean hori egin, eliminatu egin behar da erabat. Baina hortik, hola, ez izan arren, haundituz doa nondik datozen zatozen non zauden jakiteko. Iritzirik baduzu? Lehen komentatzen ari zinen bezala zu aukera desberdintasunak neurtzen dituzunean, badago beste parte bat alegina neurtzen duena. Beraz, zuk lotzen duzunean hazkundearekin, hor gure BPG per capita hazi egiten da, baina gure ingura barri lotuta dagoenean, guk nertzen dugunean, aleginetik ikusten dugunean, guk egin dezakegun gauza bakarra, hau da, gutxieneko salata bezala, itaia pasatzeko, ezinezkoa den zerbait, hobe da hezkuntza hobetzean, ze badago zerbait, ahaztu behar ez duguna. Hau da, pertsona guztiek familia desberdinta jaso daitezke, baina denbora berbera dugu denok. Beraz guk lortzen baldin badugu, hezkuntza izan dadin prestigiozkoa eta zure titulua merkatura ateratzen zarenean esan nahi bat izatea, hor lortuko duzu klase apalagoek lortzea puntu antzeko etara iristea gainerakoin konparatuta. Nik uste dut hezkuntzak eta unibertsitate publikoak hobetzea. Hori funtsezkoa da. Bai, Sergio, ni, benetan izugarri gustatzen zait gai hau eta parte hartu nahi dut. Ni nahiko pesimista naiz. Kongresuaren galdera batzuk, hau da, desberdintasuna dago, eta beti egongo dira desberdintasunak, noski. Baina ez da gauza dikotomiko bat, ea zerbait graduatua den. Eta edozein hobekuntza, ongi etorria da, Sarak esan duen bezala, zeu oinarritzen ari gara, desberdintasun jakin batean, hau da, aukerak modu desberdina emanatzen direlako, zahaleginari edo merituari ondorengo desberdintasunak. Interesatzen zaizkigu ze hor badago maniobra tarte bat. Zeratik dakigu justua dela, zeratik dakigu aukerak manatzen direla modu desberdinean. Badaude hainbat prozesu, jokoan sartzen direnak. Segregazioa lehendabizi oso argia da genero auziagatik. Emakumeak gain ordezkatuak sektore batzuetan zaintzan, osasun zerbitzuetan, gizonak beste batzuetan, finantza zerbitzuetan. Hau da, efektu konposizio horrek ja austura, soldata austura arrakalak hartzen du. Eta gero diskriminazioa dago gaur egun. Eta bera genero arrazoigatik, eta arrazoi etnikoagatik, eta arrazoi klaseagatik. Eta evidentzia daude modu desberdinetan erakusten dutenak hori oso argi. Curriculum fiktizioak bilatzen diranean enpresetara non kalkatuak dira curriculumak, aldaera bat kenduta. Etnia edo klase sozial. Otros proxies, ¿no? Y se ve que los retornos, los resultados. Eta ikusten da, ez da, emaitza kurrikuluma izan da, prestakuntza berdina izan da, ikusten da, etniak eta klase sozialak eragin handi bat dutela. Eta badago ere evidentzia deskriptibo handia, eta ikusten duzu, graduatu berberen titulazio bereko kohorten kasuan ere ikusten duzu, aldaketak egoten direla. Eta zein da horren azalpena? Esan bezala etniak eta klase sozialak badute eragin handia. Eta badaude ere bestelako desberdintasunak ere. Prestakuntza noski, gakoa da, berdintasunezkoa sustatu beharko genuke. Eta iruditzen zait, aukera asko ditugula. Adibidez, kurrikulum anonimoaren erabilera sustatzea. Badau jendea, jada hau bultzatzen eta jardun bideon bezala, argazkiak kentzea, ez? Soilik eratza funtsezkoa dena, ez du zertan agertu behar bestelako klase markagailurik, ez? Zer eskoletara joan den, eta bar.
eta ordaindu gabeko praktikak ezabatza hori privilegio bat da, eta hori soilik egin dezake atzean babes ekonomiko bat duenak, eta segmentu batzuek bakarrik egin dezakete hori. Eta beste neurri oso mikro bat da, datu eta informazio gehiago edukitzea enpresetan. Pertsonen profil soziodemografikoari buruz, eta goi mailako agintariei buruz ere, besteak beste, zuk aztertzeko eta jakiteko zer ari den gertatzen, eta zer nolako segregazio eta diskriminazio kasu dauden ere. Askotan gainera enpresa beraiek ere ez dute izaten horren berri, ez da? Eta gainera hori kanal informalen bitartez egiten da. Euskadin ari gara, azterketa bat egiten ere segregazioari buruz ikastetxeetan, badakigu segregazioarekin arazo handi bat daukagula Euskadin, eta eraldaketa bat bilatzen ari da, batez ere baditugu, bertan jaiotako etorkinak eta trantsizio bat beharko dugu, gero eta jende gehiago iritsiko delako, eta segregazioaren politikarekin jarraitzen badugu, eta ikusi da orain arte ez dugula lotu horre uztarketa bat bultzatzea, segregazioa eta desberdintasuna gero eta handiagoak izango dira. Zerbait gehiago ni buruz edo pasatuko dugu beste gaira? Más breve que antes. Venga. Lehen baino laburrago arituko naiz. Muy bien. Bai, bestela moztuko zaitut. Vamos, coincido, efectivamente. Bai, ados nago erabat. Eta elementuren batean, polemizatzeagatik. Gustatzen zaizu, Ez alda eskatu diguzuna, polemika pixka piztutzea. Rakelek lehen aipatu du, ez da? Sektore publikoan El problema que tenemos fundamentalmente cuando... badugula inefikazia arazo bat, ez da? Eta ez zait iruditzen, ala denik, infrafinantzatuta dago, badaukagu, ekarpen fiskal oso handia, presioa, ja ezin da esan, ekarpen fiskala 5,5 puntu azpitik dago, PIB-ari dagokionez. Eta guk edukiko bagenu ekarpen bat batez bestekoan dagoena 78.000 milioi euro gehiago bilduko genituzke. Eta horrek zorpetze batera eramaten gaitu. Etorkizuneko belaunaldiek ordaindu beharko dute. Eta ongi finantzatutako estatu bat izango bagenu, orduan, osasun hobea izango genuke, eta osasungintza hobea izango genuke, eta Zuckman, Piketty bezalako espezialistek proposatzen dutenaren arira, merkatu libre batean edonork sor lezake enpresa handi bat, eta badakigu bertan daudela, ez da, eskubideak. Baina, behin pertsona hori desagertzen denean, gizartera itzuli beharko litzateke, familiari ere uneko oso handi bat geratuko litzaioke. Eta hori baliagarria izan beharko litzateke kapital fundazional bat sortzeko gazteentzat, eta horrekin konpontzen saiatuko ginateke sarak aipatu duen zoriaren alderdi hori, ez da? Zoriaren ondorioz, batzuk geratzen gara, familia batzuetan, non baliabide gehiago ditugun, eta beste batzuk baliabide gutxiagoko familietan. Ez dago zabera Espainian jaiotzea, edo Afrika iparraldean jaiotzea, edo Extremaduran jaiotzea, ezta? Beraz, hor iruditzen zait ausartagoak izan daitezkela, gerra garaia bizitzen ari gara, eta horren ondorioz, ezinbestekoa izango da. Gauzatxo bat, besterik ez. Nire iritziz, eta Pikettyk esan duen bezala, politika batzuk ez daude bideratuta benetan behar duten pertsonei. Eta, adibidez, unibertsitateko bekak gaizki diseinatuta daude. Irizpide argi bat behar dugu, errentarena. Eta pertsona guztiek ez lukete ordaindu beharko gauza bera. Eta ez lukete denek jaso beharko beka bat unibertsitatera joateko. Eta hori hobetu egin behar dugu. Eta Elgak 5 urtetik gora daramatza hori esaten.
Nik esan dut, estatua bai, 6 puntu murriztu ditzake, baina hobeto egin dezake egia da. Elgak hori esaten du bekoak ez dugula ongi diseinatutako transferentziarik, bai, eta Piketik ere, eta Zuckmanek ere. Bai, baina bekoen gana iriste eza hori ez da aurrekontuan birbanaketa batekin behar delako, baizik eta azpi finantzaketa bat egon daitekelako, badaukagu gutxieneko soldata hori eta gutxieneko errentak ere baditugu. Eta administrazioan, bai estatuan eta bai administrazio autonomia erkidegoetan presioa oso handia da. Portugalen gutxiago jasotzen dute eta gehiago birbanatzen dute, ezta? Baiatz asko atera zen politika aktibo ez hitzein genuenean, ezta? Pertsona bakoitzaren jarraipena egin beharko litzateke eta bakoitzari behar duen eman, eta honekin gauza bera, pandemiarekin edo zein xoken aurrean, desberdintasun bat murrizteko kirurgikoki joan beharko gara gehien kaltetutako talde horietara. Zer eskatzen duenek, informazio behi izan behar dugula, bakoitzarentzat, eta modernizatu egin behar dela ere datuen bilketa, baina hori uste guztiz posible dela, eta horrela segurazki efikazia handiago izango genuke desberdintasunari aurre egiteko. Antonio, alderdi oso garrantzitsu bat interesatzen zait. Lanekoa, eta laneko pobreziari heldu nahi diot. Lehen ez zen existitzen, baina 2008ko krisialdiaren ondorioz, benetako berakada bat egon da soldatetan, eta horren ondorioz, kolektibo batzuek enplegua izan arren pobre izatari uzteko aukerarik ez dute. Beraz, ikusten ari gara, hori gertatzen ari dela talde askotan. Eta zer egin dezakegu horren aurrean? Bueno, beti bezala osongi aztertu, ez da? Eta laneko pobreziarekin zer gertatzen zaigu langabeziarekin bezala, ez da? Europako lehenengo postuetan gaudela. Adierazle guztietan berdin dio non begiratzen dugu laneko pobreziari dagokionez, lehenengo postuetan gaude. Ezaugarri beti lehenengo postuetan. Eta, zerbait gertatzen da, ez da? Zerbait gertatzen da hemen, Espainian, zerbait dago, oro har herrialde guztiei eragiten dion horrez gain, herrialde askotan, gora egin baitu, azken urteotan, laneko pobreziak, baina ez hemen bezain beste. Hemen indize horiek benetan erraldoiak dira. Eta iruditzen zait, daudela tokiko hainbat faktore. Bada sistema bat, eragiten ari dena, soldaten berakada bat, eta hori enpresen esku dago, 41. artikulua, ez da, langileen estatutua ospetsu horrekin lotutakoa. Zeinen arabera, etengabe erabiliezak egun soldaten devaluazio hori. Estatistikei begiratuz gero, ere, lanpostu berdinetarako, eta ikusita konposizioa estatistikea horietan, ikusten dugu berakada oso bizia gertatu dela azken hamarkada honetan, eta lanpostu berberak izaten ari gara. Eta hori 21. artikuluarekin lotuta dago. Irekiera oso handi bat dugu. Eta beste herrialde batzuetan, baino gutxiago, gertatu da, baina kontuan izan behar dugu milioiak milioika direla iraupen gutxiko lanpostuak edukitzen ari direnak. Eta engainotsuak. Engainotsuak dira, eta zergatik diot hau? Lanaldi partzialean, badirudielako, iraupena laburragoa dela, baina ikusten badugu, hileko iraupenetan, badirudi zirkularen kuadratura asmatu dugula. Eta gero, daude, aldi baterako, sasoiko lanak, eta ikusten dugu, kombinazio bat gertatzen dela,
Eta ikusten dugu antolaketa desberdin batekin agian aldaketa batzuk lor genitzakeela. Herrialde askotan egiten dira horrelako zerbitzua, baina uste dut ongi araututa hobeto ordaindutako lanak izango nituzkela eta pobreziako lanpostu gutxiago izango genituzkeela. Baina hemen iruditzen zait berariazko tresnak beharko ditugula laneko arazo horiei heltzeko. Gainera kontuan izan dezagun feminizatuak direla eta abar, ez da? Una regulación laboral. Eta horiek erantzuten diote oso antzinako logika bati. ¿no? Y por tanto, efectivamente, conseguimos que Gutxieneko soldata bat dugu, eta lortzen dugu lan egindako ordu bakoitzeko zu gutxieneko soldata bat izatea. Eta gutxienez ateratzen zaitu pobrezia, lan pobrezia arrisku horretatik, ez? Eta uste dut bi erronka ditugula. Lehenengoa da lan pobreziaren kolektibo hau hor dago, ez delako gai lan egiteko, beharainako ordua lan egiteko, etxera soldata duin batekin ibiltzeko. precariedad. Y la siguiente es Eta urrengoa da negoziazio kolektiboa non hitzartu egiten diren baldintza duin batzuk. Badago hirugarren bat, eta da enplegu hobeak sortzea. Hau da transizio garrantzitsu batzuetan gaude, baina transizio teknologikoa, transizio klimatikoak utzi egingo digu enplegu berriak sortzen. Eta horretarako uste dut funtsezkoa dela pentsatzea, ze motatako enplegu sortu nahi ditugun, eta lehentasunak eman inbertsio batzuei beste batzuen aurrean. Eta horretarako nahi nuen pixka bat Sergiok bukatzea. Dexente hitz egin dugu beste ponentzia batzuetan aldaketa teknologikoari buruz. Nola aldatzen diren atazak egin beharrekoak, nola aldatzen den enpleguen aurpegia, baina garrantzitsua da ikustea horrek zer egin duen desberdintasunean. Eta Sergio, kontatu pixka bat, nola aldaketa teknologiko horrek ze eragin duen desberdintasunean. Gaitasunetan adibidez. Bai, hain zuzen ere aldaketa teknologikoak egiten du lan errutinarioenak estandarizagarriak izatea eta erres ordeztea. Eta langile horiek arriskuan daude noski. Zeintzuk dira profilak, gaitasunak, mamira joan, zer eskatzen da gehien bat gaur egun? Eta zer gutxiago? Zer gutxiago, ze desberdintasunak gutxiago esatzen gaitu. Lan errutinarioetan, estandarizatuetan dauden langileak, birbederatu egin behar dira, prestakuntza eman bertzaile beste lan horietan. Eta gaur egun frogak erakusten du gehien eskatzen direnak direla gaitasun digitalak. Ez du zertan pentsatu behar oso gauza aurreratuetan, hori ere garrantzitsua da ekonomian, baina enpresa askok gaitasun digital oinarrizkoak erakusten ditu, datu manejua, plataformak partekatzea informazioa banatzeko, eta gainera eztabaida bat terminorekin, da gaitasun sozialak, gaitasun bigunak ez kognitiboak. Eta horiek dira antolatzeko gaitasuna, planifikatzekoa, lantaldeak iruditzen zait, sormena, gaitasuna komunikatzeko eta bar. Eta badakigu gaitasun horiek garrantzitsua dela. Hau da, badaude evidentzia mota batzuk. Eta Mariok lehen eskatu du violentzia zeintzuk diren, gehien hasi diren gaitasunak. Eta ikusten dugu gehien hasi direnak, digitalak eta sozialak dira. Horiek lotzen dira soldata altuenekin, hau da gehien irabazten duenak gako gisa aipatzen dira, agertzen dira ere online iragarkiak, Mariok esan duen bezala, modu errekurrentean, hau da Burning Class erresuma batuan, hor agertzen dira. Eta gainera, ziurgabetasuna dute ere eta zailagoak dira automatizatzen. Eta naiz eta oso garrantzitsuak izan biak, arrakalak bat daude Europan,
lan adina dutenen pertsona gehienek ez daukate gaitasun digitalik. Eta 10 enpresatik 9 garrantzitsutza jotzen dute. Nola bultzatu gaitasun digital horiek? Hor dago prestakuntza, bai. Ze horretan eta orduan sortzen da desberdintasun handi bat. Ze habilidade horiek gehiago transmititzen dira etxean. Kontaktuetan gehiago lotzen da, giza kapitalean. Horregatik desberdin da. Horregatik lan merkatuan pixka kristalizatu egiten dira alde zaurretik dauden desberdintasunak. Eta horregatik eragin ondorio berritzaileak behar du gero beste bide bat izango litzateke ikasketa etengabea upskilling, reskilling. Eta horretatik langileak etekina ateratzeko. Arrisku handienean daudenak, adineko langileak ere bai. Erreziklatu berduenak aurrera egiteko lan karrera luzeagoekin. Eta besterik gabe eta bukatzeko aipatzea honi dagokionez eskaintza praktika hauetan hauek azpimarratzen badira, kontuz otokina ez diote bakarrik ematen bakarrik batzui, baizik eta benetan automatizatuko den norbaiti lagundu behar diote. Uzten bat didazu, ze oso interesgarria dut, oso apostila txiki bat egin nahi dut. Ara, honek zer ikusi handia du, baita ere langabetuekin. Langile pobreak ere egoera berdinean daude. Eta badago madarikazio bat, hor kondena bat. Lehen aipatu dugu erentzia negatibo bat, hau da aukera izan ez dutenak, eta aukera gutxienak izan dituztenak, eta orain ez dute aukerarik ateratzeko. Hau da kalkulo bat, hau da zeintzuk dira irapen luzeko langabeak. 10-tik 6 datoz oso kualifikazio apala duten lanpostuetatik, eta 10-tik 6 gainera 55 urtetik gorakoak dira. Beraz, badu profila hau guztia hitz egiten dugu, baina nork hitz egingo du horretaz. Nor arduratuko da horretaz. Lehen esan duzu, baina lehen alegina egin behar dute administrazio publikoek. Hau da, norbait okupatu behar da prestakuntza horiek ematen behar dutenei. Eta batez ere, gehien behar dutenei. Hau da, egoera okerrenean daudenak, langabezian daudenak. Azterlan bat egin dugu eta bilakaera, soldata bilakaera begiratuko dugu. Hau da, lortutako maila, hezkuntza maila, eta bigarren mailako hezkuntza egiten dutenak, zeintzuk egiten dute, zen iristen da erdiko prestakuntza batera, eta zen iristen dago mailako prestakuntzara edo unibertsitatera edo lanbide heziketara. Eta beraz zerotik hasten gara, eta Euskadin ikusten duguna da, prestakuntza izan dugun guztia, eta unibertsitateak beti ere handitu egin dituztera beren soldatak. Baina, bigarren hezkuntza maila un descenso enorme. Por tanto, aquí hay una lección. Berak handia dute, beraz, Euskadin, zorionez, pertsona asko ez daudela horrekin. Eta iritsi behar dugu zerora. De nuestras personas jóvenes que no... Pertsona gazteak, lanbide heziketa ertaina edo goi mailakoa lortzen ez dutenak, eta hau da guk ere egin beharreko lan bat Euskadin. Uste madidazu? Bai, hemendikan egongo da, moderatzailea, badator. Baina aprobetxatu ez da hola. Poner un dato encima de la... Habíamos robado tiempo. Denbora kendu diguzun. Que es que nos poner habían un robado dato tiempo. más encima de la mesa de... Gainera, interesa handiko gaia jarri da Espainian. Guk dugu Europa osoan unibertsitario tasare goi kualifikatuen indize handiena. Eta beti eskaritik abiatu behar dugu.
aparatu produktibo infrabaloratu dugu, ez du behar aina enplegu sortzen mundu guztiarentzat. Eta Rakelek esandako hori ez dula saritzen. Eta lehen Antoniok esan duenarekin, baita ere lan araudia, gutxieneko soldata, hipermalgutasuna denboraldi kontratuetan, horrek ez du lagundu. Ez du lagundu baizik eta pizgarri bat izan da espersentzat prozesu produktiboetan, eta horrek balio erantzi gutxiago sortzen du. Beraz, horrela lan baldintzak murriztuz. Hori da, beraz, erregulazioa oso garrantzitsua da, homologatu izatea gure merkatu Europarekin. Bai, hain zuzen ere. Eta gutxieneko bat egon behar du, produktibitate gutxieneko bat egon behar du negoziontzat eta enplegua sortzeko. Eta hurbildu egin behar dugu Europako eredura, Sarak esan duen bezala. Erteak dira beste modu bat, eta hori Europa erdialean egiten da, beraz, modernizatu egin behar dugu, aldatzeko enpresak eta aparatu produktiboa, eta gainera balioa eranzten duten horientzat eta ez enpresa buruak, lan baldintzak kaskartu egiten dituztenak batzuetan. Bueno, ni oso deportatu naiz moderatzaileak gisa, ordu bete dugu, zuk moztu diezu, bueno, ni akademikoa naiz, ez dakizu ezer den hau. Hau da, ni ponentzia baten erdian, hor uzten zaitu. Galderak? Galderak, Kontxo. La luz podrían encender. Gracias. Sí, Es que no les vemos. ahora sí. Yo quería plantear dos pequeñas reflexiones sobre la situación concreta en Euskadi en relación a dos cuestiones. Euskadiri buruz bi galdera egin nahi ditut. Lehenak zerikusia du langile pobreekin. Eta 3 arrazoi daude, batek zerikusia du soldatekin eta bestera balioa galtzearekin, beste bat zerikusia du lan intensitatearekin, baina 3. bat zerikusia du gainerako diru-sarrerekin, lan pobrezia familia baina neurtzen da. Hau da, beste herrialde batzuekiko alde handia da gainerako prestazioak ze familiak lortzen dituena, langile pobrenak. Eta ongizate estatuetan prestazioak lortzen dituzte etxeengatik, familiagatik, hemen prestazio batzuk izaten ari gara eta gutxi izan ditugu orain arte. Gainera soldata osagarriak daude, langile txiroentzat, hau da, jasotzen dute, gainera familiaren neurrira lotuta daude. Eta familiaren neurriak ere zerikusi handia du neurtzeko moduarekin, lan txirotasunarekin. Beraz, elementu funtsezkoa da la merkatutik kanpo dagoela eta zerikusia du gainerako familiak lortzen dituen gainerako prestazioekin. Horrez zerikusia du ongizate estatuaren finkatzearekin. Espainian gertatzen dena da oso zuzenduta dagoela kotizatu duten pertsonetara. Oso kontributiboa da eta ez du apostorik egiten unibertsaltasunetik harago doazen horietara. Hau da, ez da baita oso garrantzitsua da, eta ez dakit batzita dagoen. Baina unibertsaltasuna eta fokalizaziotik harago badugu prestazio ekonomikoen eredu bat oso orientatuta dagoena kotizatu duen pertsonetara. Ibilbide oso egonkorrak izan dituztenak, adibidez, nire belaunaldiko gizonak, nire aitarenak, baina ez emakumeak, ez gazteak, ez ibilbide egonkorrak izan dituztenak. Eta laguntzak ematen ditugunez, ez etxe bizitzagatik, ez familiagatik, ez eta soldata palengatik. Bienestar está sobre. Eta hau dago orientazio oso kontributiboa delako eta kotizazioetara oso lotuta. Eta gainera esan nahi dut, Rakelek planteatu digun nola aldatu diren Espainian pobrezia prestazio aurretik. Lan merkatu sortzen duen pobrezia, desberdintasunaren pobrezia, sortzen den amaieran. Nik esango nuke Euskadi 2 gauza oso garrantzitsua pasatu direla gaur hasi beharreko. Euskadi 2016 arte, pobrezia tasa primarioa zuen, merkatuak sortutakoak, baina apalagoak, Europa baina apalagoak, eta Espainia baina gutxuak. Pobreza primaria, las que genera. Orain lan merkatuak sortzen dituztenak Espainiarekin parekatzen dira eta Europarekin ere. Bai, beraz, galdu dugu
bereizteko, Europatik bereizteko aukera desberdintasuna saihesteko, eta askoz ere karga gehiago, erantzunkizun gehiago eman diogu eredu birbanatzaileari. Bueno, nire galdera, hain sarrera luze baten ondorioz, eta gainera Sara ere galdetuko nioke, berak ezagutuko ditu gertutik Euskadiko kasua. Euskadi eredu produktibo honekin, zuek aipatu duzue enpleguaren erregulazioa, aipatu duzue ere birbanatzeaz, baina zer gaitasun dugu zuek azkenean plantatu duzen horretarako eredu produktiboak ezartzea, industria politikak ezartzea, eta gai izan behar dugula enpresak hartzeko, lehiakorrak izango direnak munduan, eta pobrezia sortuko dutenak, hau da, gai gara hori egiteko edo borrokorik galduta dago. Sí. Pregunta de Josep, otra hora. Os voy a pedir brevedad. Porque un par de días lo contestamos. Joseba ya nos ha agotado. Bueno, Joseba, ya que Y Cristina también está aquí. Cristina ere hemen dago, Cristina Iglesias hemen dago. Baina lehen da bizi erantzun mesedez. Bueno, ni oso labur. Ba, Joseba aipatu ditu politika birbanatzaile gehiago hainbat kolektiborentzat eta horrela pobrezia, lan pobrezia hori gutxitu da. Baina, itzuliko gara berriro, bueno, hori horrendu egin behar dela. Beraz, masifikazioan ikuste dut aurrera egin dezakegula, baina gainera gaitasun handiagoa. Azkenean, birbanatzen dena, azkenean atera egin behar da. Eta nik uste dut bi politika mota horietara zoazela implementatu beharrekoak. Hurrengo galdera? Es una pregunta muy corta, es para Sergio. Galdera oso motza da Sergiorentzat, iruditu zait oso interesgarria zuk aipatu duzuna. Hau da, ze lerraketa dagoen kurrikulumetan enplegu eskaintzeko orduan. Eta galdera egingo dut eta gero balorazio oso motza. Zuk uste duzu eraginkorrak direla tresna gisa akreditazioak? Hau da, erakundeak jasotzen dituzten akreditazioak, bai enpresarlokoak, akademikoak. Hau da, aniztasun mailan eta inklusio mailan. Hau da, ze ondo gelditzen da akreditatuta egotea inklusioan. Hau da, exigentzia bat izatea ere erakundentzat. En el sector financiero, y por eso como el sector financiero tiene un sesgo. Finantza sektorean genero lerraketa hori ere baduna. Guri kostatu egin zaigu, ez da erraza izan, baina akreditatutan gaudenez, kentzen ditugu kurrikulumeko datu guztiak, ezin dugu argazkia ikusi, ezin dugu inolako daturik izan. Eta aukeratzen dugunean, nork egiten dituen ondoan burgiltze kasuak, era izan regiatuko, orduan jasotzen ditugu 10 onenak. 10 kasu onenak, ederki. Behin, haiekin harremanetan jarri behar dugunean, bigarren txandera pasatzeko, 10 gizon. 10 gizon. Zein da ondorioa? Ba, izan daiteke ondorio bat, ondo egin dugu, baina 10 gizon atera dira. Hau da, akreditazioak ez dugu uzten. Ja, 10 gizon dira. Ez dugu zerbait ondo egin, iturrira ez dugu, ez gara ondo iritsi. Noraino iristen gara kurrikulumak iristeko. Beraz, honek behartu egiten gaitu, bai, jarraitzera zein da ondorioa ezin dela onartu. 10 gizonen artean hautatzea, hori ezinezkoa da. Emakume gehiago izan behar duzu. Ez duzu sarbidea ondo egin. Beraz hori zen nahi nuen. Irutzen zaizu erabilgarria, akreditazio bat egotea, benetan baldintza bat izatea, oroar erakundentzat. En el sentido de, en primer lugar... Lehenik eta behin, ezin dituzu enpresak behartu, mota honetako praktikak egitera. Beraz, ze emaitza dituen, eta ze pizgarri dituen plan mota hauek egiteko. Baina, zuk esan duzunaren arabera, konponbide bat izan daiteke, ez da nire ere muzeatza, ez dut oso ondo ezagutzen. Baina, kombinatzea neurri mota jakin hauek antzeko zerbaitekin, kuotak ezartzearekin, ezakit soluzio bideragarri bat iruditzen zaizun kuotak ezartzea. No, recibiendo dinero público, perfecto. Bai, diru publikoa jasota, bai, nik uste dut edozen bultzada egiten denean publikotik, zuk edozen baldintza sar dezakezu. Nik uste dut aurrera egin behar dela horretan. Kosta egiten da, erretizentziak daude, baina nik uste dut hortik egin behar dela aurrera. Azkeneko galdera, ze denbora, ni oso pozik nago galderak entzuteaz, eta ikusteaz badagoela, ze horrek adierazten du interesgarria izan dela mai ingurua. Eta gustora daudela, baina bestela oso berandu egingo zaigu, atzo bezala. Quería poner de manifiesto una cuestión. Se ha puesto de manifiesto muy ligeramente, y es que yo soy de Extremadura. Extremaduratik.
nik 408 merkatu diferente ditut herri bakoitzeko. Ezin baitugu herri batetik bestera joan. Nik herri batean bizi naiz, beste bat 10 kilometrora edo 6 kilometrora dut bestea. Ez dago garraiorik enpleguarentzat biktima izango naiz, 8 ordu geltzen zaizkit. Bueno, entiendo que Eta, hau, desberdinkeria gainditzeko, asko zer gehiago lan egin behar da, gehiago parte hartu behar dugu denok, oso zeharkakoa da. Hau da, hitz egin dugu, diru-sarreren defizit daudela, iruzur maila handia dagoelako. Eta horregatik ez daude beraina baliabideri politika sozialagoak egiteko. Eta Extremaduraren kasuan, funtzionari bat zera eta Kazeres edo Badajozen bizi ez bat zera, bai, kasu horretan bidera berba ezin duzu jun. Eta orduan gainerakoak ez dute zer lortzen. Beraz, defizit horiek gainera badakarte beste defizit bat, beste desberdintasun defizit bat gizon eta emakumeen artean, auto bat bali badago eta kanporan lanin barute, badakigu nor geldituko den autore gabe 198an. Beraz, desberdintasun hori danak gainditu egin behar dira, baina beti ere, ikuspegi globaletik eta beti ere, askoz ere elkartuago egun behar dugu politika sozialen eta enpleguen artean, baina ibilbide sozio enplegarretasuna konekoak askotan, behar dira jarduera sozialak eta horrela landu behar da enplegu zerbitzu publikoetan. Ni apuntatzen naiz, ez erantzuteko zerbait dudalako. Baizik eta guztiz kontrakoa, berak esan duena berresteko. Hau da, 130 lan merkatu daude Extremaduran ez herrika. Horlako zerbait. Baina, gainera horrek gogorra datorkit beste gai bat aipatu ez duguna denbora falta dugulako. Hau da, enplegu politiketan. Enplegu politiketan 17 lan merkatu ditugu. Ze ez baitago inondik inora ere aukerarik ezagutzeko eskaintzak eta eskariak erkidego batetik bestera. Berde jarraitzen dugu. Eta hori desberdintasun iturri bada, aukerarik ezaren iturria, hau da mugikortasun, mugikortasunik eza dakar ere bai, baina horrek hor gelditzen du pendiente. Hau da, erabat pendiente dago zain, dago, hau da zatikatua dago lan merkatua. Enplegu politiken ondorioz eta langabeziena, gero ere alde handiak daude, nik uste du gauza hauek kirurgikoak izan behar dute. Beraz, Extremadura bezalako erkidego batean arazo horrekin, desberdinkeria iturri hori da mugikortasun arazoa, adibidez. Eta sektore horretan zer egin beharko litzateke neurtu eta efektiboki ikusi nola eraldatu. Hau da, leku bakoitzak ditu bere oztopoak eta nik uste dut egiten dugunean diagnostiko bat oroar, behar bada gauzak ateratzen dituzu gehien afektatzen duten gauzak, baina gero joan behar da lekuz leku eskualdez ze kasu bakoitzean arazoak desberdinak dira. Eta kasu batzuetan etxe bizitzak du arazo handiagoa, beste batutan garraioa, hemen ez da ogia denontzat. Nik uste dut etxe bizitza dela alderdietako bat. Zaildu egiten duena mugikortasuna 17 lan merkatu horien barruan autonomia erkidegoetan eta toki komoduan baita ere konektatuta dago gaitasun horrekin estatuak izan behar duena. Eta lehen Sarak aipatu duena. Hau da sufizientzia. Hain zuzen ere ez dugu etxe bizitza parke publiko bat. Arautu egingo duena prezioa sektore pribatuan, baina bai gertatzen zaigu osasunean eta hezkuntzan. Eta horri esker, osasun zerbitzu pribatuak edo hezkuntza zerbitzu pribatuak oso eskuragarriak dira. Bai, etxe bizitza sasten baldin bagera etxe egiten beste kongresu bat behar dugu. Muchísimas gracias, Alosti. Eskerrik asko Bostoi hemeroteagatik, benetan oso interesgarria, Sara de la Rica eta gainerako maikideak eskerrik asko.